Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, musikak hartu du laborategia goiz-goizetik. Badakizu ez zer esan nahi duen horrek, ezta? Gaur, asteazkena dela. Eta asteazkena denez, ni hemen nago. Arratsaldeon. Egutegiak ere badaki musikaren eguna dela bigarren kafean. Efemeride asko aipatu behar ditugu gaur. Amores imposibles que escriben en canciones el trazo de una estrella. Cartas que nunca se envían, botellas que brillan en el mar del olvido. Nunca dejes de buscarme, la excusa más cobarde es culpar al destino. Es culpar al destino. Munduko hainbat txokoetako musikariak bisitatu behar ditugunez, posta zerbitzua erabiliko dugu. Ireki dezagun gutunontzia. Lehenengo, Parisetik Txilera bidalitako gutun bat da, Victor Jarari eskenia. Gaurko egunez duela 80 urte jaio zen Victor Jara Chillán Viejon Txilen. Pedagogoa, antzerki zuzendaria, poeta, egile abeslaria eta politika aktivista izan zen. Txileko kantagintza berria, Nueva Canción Chilena izeneko musikan mugimendu neofolklorikoaren bultzatzaile izan zen eta nazioartean eragin handia du protesta abestien arloan. Bere inguru politikoarekin konpromiso handia hartu zuen eta horrek heriotzera eraman zuen. Augusto Pinochet generalaren estatu kolpearen ondoren 1973ko irailaren 11ean estatuko unibertsitate teknikoan zegoela, Santiagon, militarrek Jara preso eraman zuten Txile estadiora. Bertan, bortitzki torturatu eta eraile egin zuten irailaren 16ean. Diktadura militarraren ostean, demokrazia itzuli zenean, Estadio Victor Jara izena jarri zioten eraikinari. Por el correo temprano, en esa carta me dicen que cayó preso mi hermano, que sin lástima y con grillo por las calles lo arrastraron, sí. Herriari eta herritarren arazoei abestu zien Jarak, baita nazioarteko egoerei buruz. El derecho a vivir en paz kantua Vietnameko gerrari eskaini zion. Hil ondoren musikaria ikono bihurtu zen Txileko diktaduran atxilotu, torturatu, desagertu eta hil zituzten ehunka artistentzat. Omenaldi ugari egin zizkioten hil ondoren. Ederrena, Angel Parrak idatzi zion gutun postumoa. 1973an zendu zen Jara, eta 87an idatzi zion hau Parrak. Luzea da, beraz, esaldi batzuk hartu ditugu. Zuri idazteko gogoz esnatu naiz, Victor. Bart gauean gertatu zaidana kontatzeko. 12 eta 10 izango ziren telefonoak jo zuenean. Nor izango da? Zergatik hain berandu? Deia Txilekoa zen. Barkatutakoen artean nagoela esateko. Nire izpan maitearen ahotsa distiratsua zen. Erbestea amaitu zaizu, erbestea! Une batez, bihotzez partekatu nuen haien poza, beste hainbaten poza, egunero erbestearen amaieraren alde borrokatzen dutenen poza. Barkatu didate, baina zer? Zer barkatu didate? Zure 40 balak? Ikusiko ez dudan aitaren heriotza? Donde trabajaba Manuel, la sonrisa ancha, la lluvia en el pelo, no importaba nada, ibas a encontrarte con él, con él, con él, con él, con él. Suediako telebistako kazetari batek Jararen emaztea, Joan Jara, elkarrizketatu zuen gorpua aurkitu eta astebetera, 73ko irailaren 19ean. Jararen zintak Txiletik ateratzea proposatu zion bere material teknikoan izkutatuta. Hori egin zuten eta Joanek materiala Abbey Road estudiora eraman zuen. Bertan jaio zen manifiesto. Abbey Roadeko artista famatuenaren gutun bat enkantean jarri berri dute John Lennonek Paul McCartneyri idatzia.
Eta ez da modiozko gutuna ez, honelako astindu eman zion Lennonek. Benetan uste duzu gaur egungo artearen zatirik handiena Beatles taldeari zor zaiola? Ez dut uste hain erotuta zaudenik, Paul. Hori uste duzu? Sinisteari uzten diozunean, esnatuko zara. Ez algenuen beti esan mugimenduaren parte ginela? Ez mugimendu osoa? Jakina, mundu aldatu genuen, baina saiatu hori egiten jarraitzen. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. Lennon etzen izan Paul McCartneyri gutuna bidali zion bakarra noski, Jimi Hendrixek eta Miles Davisek 79ko urriaren 22an mezu bat bidali zioten. Disko bat grabatzen ari ziren, eta McCartneyk baxua jotzea nahi zuten. Bitelak ezezkoa esan zuen, eta hilabete gutxira gainera Hendrix hil egin zen. Miles gaixoa proiektuan bakarrik utzi zuten. Gaurko egunez hiltzen Miles Davis, jazz trompeta jotzailea eta musikagile estatubatuarra. Jazz modernoaren joera berrien aintzindari izan zen, cool estiloa, modala eta jazz rock delakoa 1970an. Eta gaurko egunez jaio zen Benny King, soul eta pop abeslari eta ekoizle estatu batuarra izan zen. The Drifters R&B taldeko abeslari nagusietako bat izan zen. Stand By Me abestia konposatu zuen, munduan bertsio gehien izan dituen kantua. Eta ez daukagu Ben King gutunik, baina 7 Letters izeneko kantu bat egin zuen eta horrekin egingo dugu lotura. I'm tired of pacing the floor inside. Threw away our favorite record. It was tearing me apart. This is my 7th letter, babe, just to satisfy my heart. Aizue, baina postaria zorabiatu egingo da inbeste bidaiarekin. Beraz, itzul gaitezen gure estudiora. Gaur Duka taldea izango dugu gurean denboraldiko lehen elkarrizketa akustikoan. Eta doinuetatik aratago tartean Alex Larrañaga motxila egilea elkarrizketatu dugu. I said I love no one but you. Alex Larrañaga motxila egile eta laguna handia. Eta horrez gain, buru bihotzez elkartarekin hitz egingo dugu. Alzheimerra jotako senitartekoen elkartea da buru bihotzez. Bas gaitezen, iraiako 28 ditu gaur eta asteazkena da gauza asko zuekin elkar banatzeko ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuk uste duzu jaiotzozak gure koreografia honi errepasotxo bat emango liokela? Lan asko, asko ordaindu barko nioke, ordu asko. Gartxotun zainleton, arratsaldeon. Arratsaldeon denoi. Etorri. Goiuri ez eiz Arandia. Arratsaldeon. The Woman in White. Oh. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak ez da gizen bagarrena duen 429 garrena. Baliteke. Arratsaldeak 4:15, iraiako 28, gu hemen 3. Baina laizter, askoz gehiago ere izango gara. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Asteazkenon.
Eta hemen dagoeneko Gorka hasi zaigu, kaixo ongietorri unzain jauna, plazerra! Ongietorri, bai. Eta ongietorria bezain pronto, maite duta ereskatuko diogu, Gartxotun zain letonari. Zein da zure gaurko maite duta? Bira, azken orduan pentsatutakoa, baina nik maite dut kafea benetako edalontzi haundi batean ateratzen dizutenan. Gaur eguerdian zurekin hartu detena bezala, eta ez horrela nik izotza eskatzen dut beti kafearekin eta pixkat malabarismoak egin barituzuna. Ez, kafearentzako, bigarna lehengoa o zazpigarna izan, espazioa. Maite dut kafearentzako espazioa. Goi hori Zeizarandia, zein da zure maite duta? Nik gaur maite duta eskaini nahi diot Miren Larrionek eman duen elkarrizketari. Ze gaur goizean Faktorian elkarrizketatu dute eta kontatu du, itzuliko dela lanera EHko unibertsitatean, baino hasi aurretik, motxilako zama pixka bat ez dakit kendu nahi zuela, eta elkarrizketan, elkarrizketa zoragarria izan da, oso interesgarria, eta bertan kontatu du nola, nik uste jende asko identifikatuta sentituko zen, beak kontatu du nola aurrera jarraitzen zuen, jakinda ez zegoela momentu honenean, baina aurrera egiten duzu, ez duzulako amore eman nahi, eta bapatean buruak krak egiten du, eta disoziatu egiten duzu, eta zuretzat normalak diren gauzak ez dira normalak, eta egiten dituzu normalak ez diren gauzak, eta laguntza eskatzea zein beharrezkoa den, eta iruditu zait oso elkarrizketa ausarta, eta eskuzabala, eta auskorri izateaz hitz egitea oso garrantzitsua iruditzen zait. Ze ona, enekien nuen horren berri eta poza, mandit. Gorka dio, nire gaurko maite duta da bihar noala Tioteronen semeak ikustea. Donostiako UPV unibertsitatean lan egin ondoren. Plazer rutxa. Jo, zu bai bizi Gorka. Nire maite duta da, historia txiki hau. Atzo, norbaitek zalantzan jarri zidan, badakizue, duela astebete Juanma Castaño, Espainiar estatuan nahiko ezaguna den kirol kazetariak, egin zitolako adierazpen batzuk, entrevista batean ez, agerian geratu zela, etzekiela, bere seme alaben kurtsoa. Ondo esan dut? Bai. Goi hori, zura horpegi horrek. Jarraitu. Baina hola da historia edo ez? Jarraitu. Juanma Castañok esan zuela, hori etzekiela bere seme alabak ze kurtsoetara zijoa zen, horrek Twitterren alako liskarrak eta sortu ditu, eta kontua da, zeula hainbat jende defendatze zuena, Juanma Castañok ez jakitea bere seme alaben kurtsoa zeintzen. Eta atzo norbaitek horrekin bat egiten zuen tesian, ez da posible, nola ez da egizula. Eta gaitu nintzen hor zalantzan da. Txin, nola, zuri norbaitek esan zizun, etzekiela bere semea zein ikasturtetan zegoen, edo? Normala ikusten zuela, edo, ez zela inbesterako Juanma Castañok ez jakitea. Eta gaitu nintzen, eskenik, nire hilobenak ere jakingo nituzke, eta idatzinen gurasoei, atxonamonak dira, nire gurasoak atxonamonak, Aizue, Julen eta digo, ze kurtsotara doazte eta, gaitu zien bata estari galdezka, bera, pam-pum, vale, baina intesta da, anaiari deitzea. Eta anaiari telefonoz ditu nion. Ume hoien aitari. Bai, ume hoien aitari, hori da. Eta, Aitor, minutu bat, bai, berandu zan, galdera bat, azkar erantzun behar diazu. Ze kurtsotara da Julen eta Diego? LHC-ira eta DBH bira. Eskerrik asko. Eta, horrek eman zidan batetik pozade, bale, ez dauketa naia arrautza hondi bat, ez da gina ze kurtsotan dabiltzan, eta ez da baita horretan, ez ezeko eski hau da normala, eta orduan esan nahi, eski hau da diskutitzen ari zaizki esan, eski, Juanma Castaño totoa da, eta listoan eintzun, eta totoa da, eta ez da posible. Zin dituzut bise meukitaz jakin ze kurtsuta da. Bai, posible, da oso da posible. Bueno, bai, hori da, baina ez luke behar. Nik esan marroen bai, nahiko despistatua naiz horrelako gauzekin, baina gauza bada ez jakintasuna, eta bestea diskrezioare bai, ez disimulatu pixkat, Juanma. Ez Twitterren jarri, o mediatikoa alimazea, ez dakit, kontu zibili, ez da? Eta 5 minutu pasatzen balin badituzu zure semearekin egunean, badakizu ze eskolata doan, eta zein den bere. Eta lehen urtean izan zuela saltotxoa DBH batera, eta orten ja bigarren urtea duela DBH-en, eta gaur baiti daude konversazioak, matxo maitia. Hori da, nire maite duta, arratsaleko 4 eta 21 minutu, Gartxotun zainak aukeratu du gaurko abiatzeko kantu hau, Red Bon, Childish Gambinoren kantua, eta honekin egingo dugu, horrengo, jutsi geratzen zaila kantuari, sentitzen dut. Zer? Childish.
Nola, txailix. Azento pixkat, Inigo. Markatu, bai, disimulatu behar nik ere. Eta, tira, segituan Alex Larrañagarekin gartxotun zainek ondutako lehen podcast hau entzongo dugu, bitartean du katarrak hemen atian dauzkagu eta dagoeneko soinu probetan ere hasiko gara, baina aurrerapen modura eta labur gartxot ze girotan ibilizara Alex Larrañagarekin. Lehen podcast hau estreinatzeko, nire etxera gonbidatu nuen, Alex laguna da, aspalditik, bizitza oso interesgarria darama, Sateliten klubean sartuko nukenik, ni bezala ikusentzun ikasi zuen bere garaian, eta geroztik motxilero bezala ibilidak, gaur egun motxilak egiten aritzen da, Pojorile izeneko artisau marka batean, eta betidanik ezagutu dut bere musikarekiko maitasuna, orduan lehen gonbidatu berezia irutu zitzaidan, eta gainera demoraldi berri honi ekiteko konfiantza hartzeko aukerak eta egokia, eta oso kantu ederrak aukeratu ditula uste dut. Gartxotun zain eta Alex Larrañagaren arteko entzun gai, segituan gu Dukatarrekin izango gara, segituan. Hemen tartetxo bat baduzu, musikaz eta Alex Larrañaga gehiago ezagutzeko eta gozatzeko. Kaixo denoi, egunon, eguerdion, gabon, gartxotun zain letona naiz eta doinuetatik haratago podcastaren kapitulo berri bat, ekartzera nator gaurkoan. Gaurkoan, gonbidatu berezioa daukat, Alexander Larrañaga nere laguna handia eta hementxe bildu gea nere portuko pixuan, pixukidearen vinilo kolekzio handiaren parean eta bista ederrekin. Kaixo, Alex? Kaixo, gartxot. Ongi etorri podcast berri honetara eta eskerrik asko zure prestutasunagatik. Alex aspalditik ezagutzen duten lagun bat da, eta berak esplikatuko dio orain zertan ibiltzen den, baina, berarengan pentsatu nuen badakitelako musikazale amorratua dela, eta urte hauetan ere talde askoren informazioa eta bestiak partekatu ditugulako. Beraz, Alex, gintzazu zure buruaren aurkezpen txiki bat, zertan zabiltza gaur egun? Nik gartxote bezala nik audioisolak ikasi nituen, Leioan, Bilbon. Karrera amaituta ematian azkenian etzen oportunidade asko, hasi nintzen bidaiatzen, pixkat munduan da bizitzan galdu nintzen, eta Donostira bueltatzean bi lagunekin motxila marka batetan sartu nintzen, eskuzinak dienak, eta hortan gabiltza saltzen eta pixkat bizirauten marka aurrera eramaten. Eta hori gartxotek esan bezala gaztetatikan musika munduan oso murgildutakoak izan geha eta pixkat musika frikiak. Egia esan, ez dakienarentzat datu bezala Donostiako Juantxo jatetxe eta taberna ezagunaren kalean dago, gaur egun Pojorile marka hori, Alexek lan egiten duen eskuz egindako motxilen marka hori, beraz entzulea ere gonbidatuko dugu aldoenean eta Donostira hurbiltzen denean bertaratzea, izugarrizko lana egiten dutelako eta Alexek ondo esan duen bezala artisau lana dalako eta merezi duelako aukera bat komerzio txiki horretan. Baina, gu gureari heltzera gatoz eta aipatu dezun bezala nik badakite harreman estua daukazula musikarekin eta pixkat izotza usteko edo aipatuko diguzu lau kantu kutxunetan lehenengoa zein dan eta zergatik ekarri nahi izan diozun entzuleari. Lehenengoa eta potenteena netzako, pixkat nire haurtzaroarekin da guztiz lotuta dagoena, izango zen klasikoa Sorotan Bele taldea, eta igual esango nuke bat aukeratzearen, klasiko bat aukeratzearen arratsalde honetan esango nuke, baina ez dakit, Cincinnatiko folk and rolla eta arratsalde honetan artean hain nintzen, da azkenean arratsalde honetan aukeratu nuen, baina ez dakit txikitatikan oso bihotzean eraman deten taldea da, eta oraindik gaur egun nire top 3an dagoen taldea. Eta ez dakit, taldea alaia, oraindala urte iskasolako zerbait etxean anekdota. Aitak aurkitu zuen kofre zar bat, eta kofre hortan zeuden kaset, ez dakit, nik 10 urte, 9 urte nituenetako Kotxian entzuten zian horiek. Kotxian entzuten zian horietakoak, eta hasi nintzen behiratzen, eta haien artean aurkitu nuen Sorotan Belen kasetea. Bele beltzona. Bele beltzana. Nik ebai bakat. Subido, ja.
eta kaseta kutxuna, ondo gorretagat, altxorro bezala, eta justo aurten, nire urtetetzean oparitun ziaten vinilua. Berdina baino viniluan. Eta, kiston ilusia intzian. Orduan, oso maitea dakaten taldia da, eta ez dakit oso berezia. Hori azkenean euskeraz, folk ikutxu horrekin, eragin irlandesa edo. Irlandes ikutu horrekin baita oso animatua, eta gauetan obvio, kalimotxo pare batekin gaudenian da, pues, asko arrotzen gara. Eta nostalgia pizten dute, ez, automatikoki kantu horiek. Hoi da. Bai, bueno, ze esan, hau da, Sorotan Bele ezagutze ez duenarentzat, ez dakit zeinek ez duen ezagutzen, ez nuke asko konfiatuko ere hemen inguruan Sorotan Bele ezagutzen ez duen pertsona batengan. Baina zer esan, ez? 80. hamarkadan puntako talde bat, hemen inguruan, Hondarribi eta Lezo artekoa, okerrez banago, eta pixkat denon hautzaroa edo gaztaroaren banda sonora ina handi batean sortu duena, ez? Alexek esan duen bezala, nik uste garaietan kotxean zeuden, ez dakit, 3-4 edo 5 edo 6 kasetzein zeden artean, Sorotan Beleren, Bele Beltzaren, Sorotan Bele izena du diskoak ere, okerrez banago, klasiko handienetariko bazara, ez? Eta denak dakizkigu, ez dakit, 20 urte pasata ere, oraindik ere bi kalimotxo gainean dauzkagunean, letrak gogoratzen ditugu, eta horrek nire ustez ere esana dauka gure sikean azkenean, gazte ginenean izugarri barneratu genituen doinuak direlako, ez? Nik egia esan ere, aitortu behar dut titular gixan, ez dakit Sorotan Bele ezote da nire talde favoritoa, naiz eta favorito eta oso top 10 zalea ez naizen, baina nik ere zu bezala izugarrizko harreman eduki nuen kotxean, etxean, eta oso presente ondan talde badan ere gaztaroan, eta gaur egun oraindik ere izugarrizko nostalgiarekin entzuten dut. Zuri gaina, pasako zitzaizune bai, badakit asko bidaiatutakoa zehala, eta munduko txoko askotan egon zela, ez duzu beti nostalgia eta tristura puntu bat sartu zaizunean, kaseta eta viniloaz, baino, Spotifyen hor marinelaren zai bat, edo atalaia bat, edo ez dezu bilatu munduaren beste puntan zinanean pixkat etxetik, Hondarribitik, Lezotik, Donostitik gertuago sentitzeko, erabili dezu Sorotan Beleren komodin nostalgiko hori. Bai, pixat ankla hori ez. Ni ikusi naiz Australian bertan, imaginatu, hor 7-8 hilabete pasata, eta etxe mina pixat, eta egun txar bat pasata, lo que sea, eta batean Spotifyen esan hostia. Igual Sorotan Bele entzungo dit, eta etxea jun automatikoki, da kaseta jarri, nire buruan, hor gurasoen kotxe zarrian, eta nostalgia hortan pixka murgildu. Bai, baka faktore potente horrek Sorotan Belek. Bai, entzuningo deu, nik uste oso ezaguna dela jendearentzako, baino arratsalde honetan temazoa entzuteko aukera euki ez duen entzularentzako, edo ezagutzen ez duenarentzako, uste ez dira asko ongo, baino hementxe dijoa abestia eta abeste egiten. Gora Sorotan Bele! Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, honetan. Bueno, hortxe entzun dugu Sorotan Bele talde puskan arratsalde honetan abesti puska. Jakin abesti honetaz gain esango nuke beste guztiak bai klasiko eta ereserki itzela diala. Aseke mesedez, hartu zazue atxalde bat, inoiz hartu ez parezue Sorotan Belen diskografia guztia entzuteko. Ez da ere oso luzia, okerrez bano 2 edo 3 album atea zituzten ez. Hau izan zen, nola esan, errekonozimendu handien eman ziena. Ez da maintzuna. Nik azkenean ez hau zeitutela 2 CD, 2 album dituztela garrantzitsuenak. Baina hau da potentena, dena temazoa dia. Bai. Eta gaina, okerrez banago ere, lehen gurtan egin zuten
bi abeslariek hola orkesta batzuekin edo koro batzuekin egin zituzten kontzertu batzuk Euskal Herrian, eta nik berandu ikusi nuen gira horren anuntzioa, baino... Bai, nahi berdina gertatu zuten ikusi nuen zuzenekoak aiziala iten, sorotan berenak, eta kiston bajoia nintzala enteatu. Bai, bueno, jakin dezala entzuleak, Alex eta biok nahiko alorongo gehala etorkizunean, holako beste bira bat egiten duten eta bertan egongo geha. Lehenengo filan, seguro, ez dakit kalimotxoakin o kafiakin, baino arratsalde honetan eta marinelaren zai bihotzetik kantatzen. Ba, aurrera jarraituko du, Alex, zein da zure urrengo aukerak eta bigarren kantua? Bigarrena... Hor jarraituko pixkat gaztaroan, pixkat nostalgiakin, pixkat hor jarraitzen, azkenian gurasoek entzute zuten musikara jota. Creedence, tipiko Creedence Clearwater Revival. CCR, ezagunak ez, bai, John Fogertyren banda mitikoa. Bai, gurasoak esate zuten bezala, Creedence, eta gero Clearwater Revival esateko orduan, komerik. Clearwater Revival lakoak. Zenbat ingles hitz asmatu ditugun gaztetan, ez? Gure gurasoak bai, gora gure gurasoak. Gora. Eta goratzen naiz azkenean, bai aitaren eta amaren influentzia, aitaren influentzia zen gehiago, rock and rolla, estatu batuarra, inglesa, baina batez ere estatu batuarra, Eric Clapton, Mark Knopfler, hauek, B.B. King, Creedence, hau guztiak, eta amak gehiago zian kantautoreak, gehiago estatuko kantautoreak, espainolak, latinoamerikanoak, eta horrelakoak. Eta Creedencen CD bat zegoen konstante baten kotxean eta etxean, eta beti jartzen zuten CD hori askotan oporretan ginean daula, orduan nolabaita aizialdiarekin eta oporretako... Errepide hola, zuzen eta amaigabe batekin bezala. Kutsu horrekin nakat hildotuta, eta ez dakit, aukeratzekotan abesti bat, esango nuke klasiko Bad Moon Rising, Creedencena, bai. Nik aipatu behar dut, talde hau ezagutu nuela, gainera pentsatu nahi dut, jende asko bezala Big Lebowski pelikularekin, klasiko bat ere bai, Coen anaien pelikula puska bat. Eta hor badago momentu bat, el nota protagonistak justo baina kotxean eta errepidean dagonean hori ere beste abesti mitiko bat ez, Looking Out My Back Door, hori jartzen duela, eta gogatzen naiz, lehenaldiz ikusi nuenean pelikula hori izan nuela, oi abesti puska. Eta gero pixkate garai hartan investigazio pixkatekin, ikusi nun Alexek esan duen bezala, CCR edo Creedence oso talde, erraldoia izan zala, eta dala gaur egun ere, estatu batutako folk kultura horretan ez, gainera John Fogertyk gero ere ukidu ibilbidea bakarlari gixan, eta horrok ere ez banago ere movida batzuk euki dituzte ez, eskubideen inguruan, eta berak bere garaian Creedenceekin idatzitako abesti batzuk zuzenean individualki jotzeko ukizitula arazo batzuk. Baina ezagutzen ez duenari oso ezagun egingo zaio ere era berean John Fogertyren ahotsa eta sonoridade hau zen oso amerikanoa da, oso garai bateko aipatu duzun folk horren erakusle, eta Moonshine ekarri duzun bezala, nik aipatu detena, beste Have You Ever Seen the Rain, eta badituzte pixkat horrela kolektibo mundialean barneratuta dauden abesti asko. Eta gainera dira, hola, ez dakizuk esan dezun bezala, errepidean eta kantatzeko... Ja karreterakoak, esatezu diskografia osoa, eta esatezu, zema ditut, 3 ordu nijoa ez dakin ora, diskografia osoa jarri, y jazta, eta ritmoan jartzezea, eta listo. Oso ondo, esplikazio gehiago mainonen entzungo dugu, eta berrentzuleak ze tankera hartzen dion Creedence Clearwater Revival hauen sonoridadeari. Hemen doa.
Hoxe zan bat Rising abestia, leheno asmatu indet eta Moonshine deitu diot. Moonshine ez zan whiskia olako zerbait. Moonshine ez zan tipiko Amerikako hegoaldean ateratzen zuten likore autogestionatu hori. Emozionatu inaiz atzean entzuten ditun doinu horiekin eta gaztetan iten genuen bezala hitz berri bat asmatu dut, ala nahi nulako inglesez. Gu olakoa gea, ez? Triplea, hoi da. Mentxe zegoen Creedence taldearen abestako bat, gomendioa ere hemen entzulei aukera bat emateko talde honi, batez ere kotxean norabaitera bazoazte eta bidaia luze barin bada, pixkat uste ulertuko digutela kotxean dijoaztela hau entzuten badute eta ze gainbalio ematen dion bidai horri, ez? Olako musika lasai eta ederrak. Aurrera goaz, Alex, zein da zure hirugarren gomendioa edo kantu kutxuna? Zure bizitzan garrantzitsua izan den beste kantu bat? Hemen ja jugu naiz pixkat helduago nintzanean, ez da izan zen ja, batxiller inguru hortan o unibertsitatea sartzeko fetxa hoitan. Nik ezautu nuen nahi asko gustatzen zait hip-hopa eta geho rocka baita. Osa, riff potenteak eta geho beti izan naiz batez ere estatu batuetako hip-hop eta rap horren oso zalea. 80ko markadan hasi zana eta guztia. Eta batean ateatzen talde bat, Rage Against the Machine, klasikoa. Nolabait bi genero hauek nahastu intzituztenak. Eta hasi nintzen entzuten eta buruak ez da intzian. Eta gaina tema sozial politikoekin nahastuta eta ez dakit, osea, netzako izan zen musikalki revoluzio bat bezala. Ja, igual zezkan proposamen berri honek zeuzkan igual, barkatu, beste taldeetan bilatzen zenitun, ez dakit nola esan aldagai horiek, baina danak batera, ez? Aipatu duzue hip-hoparen eduki eta ez dakit nola esan hip-hopak normalean, salbuespen badauka normala, baina gauza gehiago esateko edo mezuaren tamaina handiagoa dan testu inguru bat, gainera, zuk esan dezu bezala normalean gaiak ere ez dira zalekoak, ez? Badira pixkat gauzak ez baian jarri eta analisi sozial hori, eta era berean hip-hopak ere sonoridadean izugarrizko evoluzio auki du, behira gaur ze talde dauden punta-puntan, baino bai Rage Against the Machinek badauka gainera rockaren pixu hori bezala, ez? Sonoridadean hau da pixua du abeslariaren hitzek, pixua dute, edo aipatzen den mezu horren literatura, baina era berean sonoridadea da kiston potentzia zan da, gitarrista Tom Morellok hasi zan efektu berri batzuk erabiltzen gitarrarekin eta ez da genin ikusi, ikuste duzu Beastie Boys edo horrelakoa baita, antzeko zerbait pixkat rocka eta hip-hopa fusionatu zuten olako taldeak, baina honek hau izan zen estanda bat, eta aparte oso ezagunak egin zian, bere Killing in the Name of abesti honekin, eta baina niri estanda egin zian, eta asko jarraitu nituen da, geho hortik urte batzutara, ez da, ja, karrera amaitzen egin zala edo, ikusteko aukera eukion un Getafen, zean Electric Weekend dutako batea. Bai, sonatzen dit. Eta oso potente. Gaina utzita zian, banda separatu intzan, eta hortik 3 urte eta olako zerbait eintzuten gira mundial loitako bat, eta Getafen eukizuten kontzertua, 4-3 lagun junginan, eta epikoa izan zen. Epikoa, ez? Bai, epikoa. Jo, baina pentsatzen nintzen, ez zaizu iruditzen bai, garai batean estilo ezberdinetan aintzindari izan zian tankera honetako taldeek. Denek ez, baina oso fenomeno ohikoa izan da, ez dakit nola esan, bere garaian horren beste errekonozimentu jaso ez, eta urte batzuk pasa ala, utzia da, datorren generazioa konturatu danean aintzindari hoien kalidade eta zer esanaz, eta inkluso historikoki eukizuten garrantziaz ez. Horrelako talde handiek euki dute birjaiotze moduko bat, pentsatu nahi batzutan izango zala interes ekonomikoaren gatik berrabiatu diala, baina sinistu nahi ere askotan, aipatu duten bezala, generazio berriak konturatu egin diala, ez? Iraganean edo zuzenean bizi izan ez zuten horren kalidade eta indarraz, eta horregatik egon dela loraldi bat horrelako talde potentena, ez dakit, 25, 30 urte eta gero, ez da izuditzen? Bai, nahi iruditzen zait, eta Rage Against the Machinekin berriz pasatu da, orain berriz gira mundial batean sartu dira,
Eta nik uste horregatik dela. Azkenian bere publiko oso potenteak bizuten bere momentuan, bere garaian, eta orain nolabait berriz loratu da, eta belaunaldi berriekin konektatu dute, eta mundialki estadioak eta makrokontzertuak eta dana betetzen nahi dira. Bai. Azkenan gaina hori nik uste erakusle dela, estiloak aldatuko dira, garaiak aldatuko dira, baina musikak oraindik badauka azaltzeko ezinezkoa den energia hori eta konplizidadea sortzeko gaitasun hori, eta niretzako ez dakit, izugarrizko potentzia dauka horrek, ez duela 25 urte jende askok identifikatu zuen mezu bat denborarekin, eta naiz eta kontekstu soziala aldatu, 25 urte gero jende ezberdin batek ere hori identifikatzea eta bere egitea, ez? Gora musika, zer esango dugu. Eta zera besti aukeratu duzu, Alex? Hoi, esan izutena klasikoa Killing in the Name of, baina nik aukeratuket Sleep Now in the Fire. Zegoatzen naiz bere momentu baita bideoklipa ikusi nula, eta buruan ez da neintziala, talde osua plantatzea hor Wall Streeten kale hortan parian, eta egiten dute zuzeneko bat, obviamente ez dakate permisoikan, eta momentu baten polizia faltzen da, eta hori guztia. Eta ez da, niretzako doinu potenteenetarikoa, diskografia osokoa. Bai, entzun baino lehen esan, zuk aipatu duzun bezala, Rage Against the Machine beti izan dela sistemaren aurka edo sistemaren, ez dakit, zimendu horiek pixkat kolokan jarri nahi izan ditun talde bat, bai energia aldetik eta bai lirik aldetik, eta nik uste ezagutze ez dunak orain ikusiko dula zertaz ari gana, aseke entzungo dugu. Hauxe ezan Sleep Now in the Fire, hau da suan intzazulo joain. Ontxe gertan. Ez dakigu Zack de la Rocha abeslariak suaren metafora zerren inguruan aritzeko erabilizu, baina, bueno, frikatu nahi dunak bilatu dezala. Hau asko zuzena guaztan. Zuzena guaztan, ez? Zu eman da nahi, ez? Bai, pixkat, zu xuta, ez joan metaforakin. Ez da, metaforakin, danak, sistema, hori da, sistema pixkate kontrolatzen duten energia negatibo guzti horien arduradunak danak zuta, ez? Hori da. Hoxe, aurrea jarraituko dugu, Rage Against the Machinek eman digun energia potente honekin, eta zure azken aukeraketa zein da, Alex, azken abesti kutxuna? Azken abestiak ez daka bate zerikusirik aurretik esanako guztiekin, eta justo lagun batek oain dela, ez da urte hontan olako ejerzizio antzeko bat intzun, eta aukeratu behar izan zitzun baita bere 4-5 abesti kutxunak, eta abesti hau gaita komentatu intzun, ze biak asko arrotzen gea abesti hau entzute dugunean, eta da Zuckeroren Baila Morena. Zen un espero hau, Ez un espero. Osa, da pixkat zaborra, baino... Bueno, zaborra ez, baino... Bakigu, ez da sartzen beste musikari guzti hau edakaten matiz guztioitan. Ulertzen dut. Baino... Zuckeroren Baila Morena beti izan da, gaueko giro hortan... Zerbait aktibatzen ditu, salseoa sartzen zaite gorputzean, eta asko arrotzen ginen tiponekin eta bere abestiekin. Eta gehienetan paiasoan egiten amaite genuen, da...
kuriosoa da, netzako irakurketa positiboa da, azkenean, hau ere asko hitz egin dugu, ez? Musikak batzutan ematen du ona eta txarra, kalidadezkoa edo ez kalidadezkoa, muga horiek oso ez dakit, definituta egongo badira bezala, baina berez ez daude, ez? Zorionez ez daude, subjetibidadea da ere musika eta sentimenduak sortzen dituen edo zerren aurrean indar goren hori ez. Dena dagoela subjetibidadean oinarrituta, esan nahi dut. Eta, bueno, abesti batzuk izan daitezke izugarri landuak, gure hausnarketa bideratu dezakete, edo struktura bat analizatu dezakegu eta produkzio aldetik ze gainbalio daukan, baina gero musikak era berean askotan dauka sinpletasunetik gu norabaitera emateko kapazitate hori, eta normalean zuk esan duzun bezala festagiroarekin lotzen ditugun horiek are gehiago, ez? Klasiko bihurtzen dira atzera joateko klasiko bezala, ez? Hori da, gui azkenean bestia bentzute genuen italianoz kantatzezun tipuak. Azkenean ez erru lertzen, esa baila morena, eta jazta, da gainontzeko, solo cuesta una piena, ez dakiz esaten, ez dakiz. Eta auskaloa, kasuali da hor. Auskalo kistona gotatzen, baina guk italianoz ozen ite genuen kanta, meneo, eta kiston parra gotatzen dituen da, orduan kiston kariñoa jote abesti honi, eta hori esan dakoa, lagun honekin asko arrotu iteginan, eta esan barde baitan ere aitak entzute zuela, bere momentuan Zukeroren abestiren bat zederen bat gogoratzen dut hor nun baitetxean, orduan baitu bere matizak. Oso, ondo, Zukeroren Baila Morena temazonekin agur esango diogu gaurko podcastari, esan bezala, bueno, Alex ezagutu edo eskuz egindako motxila horiei biztarizoa botan nahi edon hori gonbita ere luzatuko diogu, Donostin dagoen Pojorile denda horretara hurbiltzeko, eta ina handi batean aldarri txiki bat ere hemen komertzio txikiaren alde lan asko dagolako atzean, eta askotan bizirauta ere zaila dalako. Ez dakit ala hurbiltzen dianean Reisanes de Matxin, Sorotan Bele edo Zukero ukiko duen dendako musikan Alexek, baina bueno, ziurrenik musika jarrita ukiko du, esan bezala maitale handia dalako, eta nik uste garrantzia duelako musikak bere bizitzan. Beraz, eskerrik asko Alex, gonbita onartzeagatik, eta zuei ere bestaldean egotagatik. Hementxe dago Zukeroren Baila Morena, eta hurrengora arte guztioi. Aio! Baila morena, sotto questa luna piena, under the moonlight, come on, baila, under the moonlight, come on, sotto questa luna piena, baila morena, come on girl, yeah, yeah, yeah. Azken ikutu gure soinu frogan eta segituan duka tarrak izango ditugu gurekin hemen bigarren kafean. 10 minutu arratsaldeko 5 izateko, 9 dagoeneko eta aurrera guaz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia.
500 urte atzera egin eta Elkanok idatutako Victoria ontzia Getarian lehorreratu zeneko eguna ospatuko da Getarian ez ezik, Euskal Autonomia Erkidego osoan ospatuko da gainera, Jaurlaritzak jaiegun ofizialeko estatusa eman baitio egunari. Egun berezia izango da Getarian, nola aurkitzen diren ezagutzeko gurekin dugu Aritz Alberdi alkatea, egun hon Aritz. Kano, getariar bat, marinela, munduari lehen itzulia eman zion pertsona eta euskalduna. Pixka bat eta horrek suponitzen duen guztiarekin, ez da, kaso hau gaine aurrenengo izanik, mundu mailan kokatu dako izartian egiten dula, no? 500 urte berandu eta 1 urte beranduago erabaki bat hartu genula orain dela 3-4 urte, eta zela eseri egin behar ginela, eta gai honen inguruen itzein egin behar genula. Oda, bazela garaia, eta nik hau 2019ko irailaren azkieretan ezan nuan, Sanlukarrea gonbidatu zidaten, eta gonbidapen hartan haien aurrean ezan nuan. Hau da, guk gure historia idazti nahi degula, idazteko garaia iritsi dela, eta guk esaten genuen, Getarian aukerak zeudela, indarrak zeudela, baldintzak ematen zirela, gure historia guk kontatzeko. Eta orduan, guretzat onurik handiena izan da, 3 urte hauetan, saiatu izan garela, perspektiba desberdinetatik historia hori arakatzen. Elkanoren figurak ordea edo egitea lortu zuenak eragiten ditu, nahikoa kontrobertsia oraintxe bertan Getariako alkateak esan digunez, bere figura eta garaia aztertu dutenen artean dago Ekai Txapartegi, EHUko filosofia irakaslea. Magallanes hil ondoren eta Barbosa hil ondoren eta Carballo hil ondoren, no? hiru kapitain portugesen ondoren jarri zuten txopakoek Elkano kapitain, eta orduan Elkano orduan hasi izan idazten. Galdetu ziotenien aurretik zergatik etzune zer idatzi, izan zuen Magallanesi bildurra ziolako. Orduan, bera idazten hasi izan eta badakigu zerbait idatzi zula. Bidaiaren bigarrengo partetik edo, Moluketatik Sevillara tarte hori Elkanok idatzi zuen. Bere idatzia galdu eginda, Magallanesen idatzia galdu eginda, hor badaude jatorrizko liburu batzuk galdu egin dianak. Eta orduan, jendeak ez zeukan esperantzari liburu horiek aurkitzeko, edo liburu horiek aurkitu bitartean ezin zan ezer esan. Pila badago ikertzeko, adibidez Espainia, Elkano imperial Espainiatik esaten nahi zaizkigun horretan, ez da ulertzen Elkanoren zenide guztiak matxinatuta egotean 1520an bertan. Eta Getariako alkatea egotea condenado a muerte y al descuartizamiento por rebelde y desobediente al rey. Elkanoren irudi aldetik, ni esango nuke Elkano agertzen dela bidaian zehar eta inguruko bere ezagutu zutenan aldetik, pertsona bat oso fidagarri bezala, bere ezagutu zutenak beataz fidatzen dira, beagatik bizitza arrisku estremo eta eramateraino, eta hori nire ustez da bere izaera buruzko gauza destakableena edo, nola jendea fidatzen den beataz, erregea ezik, gortea ezik, gorpesauak ezik. Horiek ez dira Elkanotaz batere fidatzen, kapitaintza orokorrak enduko diote, berak eskatuko ditu nobariak ez dizkiote emango, zeuskan pentsioa ez diote ordainduko. Horri gertzen da tensio handia zeukala Elkanok gortearekin, eta horren esplikazioa da, bere jatorria, bere Getaiatik datorrela, Getaia rebelde batetik, eta mundu bira bukatu duna ez dela Magallanes izan, militar, noble eta, beraien logikan zegokiona, baizik eta Getariako marinel bat, ideia humanista eta kritikoak zeuzkana. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea.
laugarren denboraldi honetako zuzenekoen estreinaldia egiteko unea ere iritsi zaigu eta horretarako gaur gonbidatu berezia dakagu. Andoaingo Duka taldea ekarri dugu gure artera, bigarren kafea hartzera. Gurekin dauzkagu hemen Aimar Urruzuno gitarra jole eta kantari fina, Eba Sierra basu jole eta korista fina ere bai, eta Ruben Rekena bateria jole eta korista fina ere bai, ez? Ongietorri irukote, zemun zaudete? Ondo, earki goiza. Pozik hemen otiaz. Azken lana aurkezteko goguakin, ez da? Bai, ala tokatzen da, ez? Etxian gelditzeko ezken uningo ba. Bueno, entzulak pixkat kokadezan talde hau, nik nire investigazioa indet, zehozek aizki esaten badete Googleen erruga da, ez da nirea. Bertzen da zure bertsioa. Bueno, Google eta zuen lagun Iñakiren ere bai, akaso. Baino ez dakinan entzat, 2017an Duka izeneko lehen diskoa kaleratu zuten, Duka taldekoek, Andoaingo Gaztetxean eta Iparra estudioan grabatua. 2019an 2 urte beranduago Jainko Berriak Deseraikiz, bigarren lana, eta urten 2022an argitaratu dute Zain, azken lana. Izango dugu, gaur azken laneko kantu batzuk entzuteko aukera. Eta lehenago, kuriosidade bezala, ez dakinanentzat eta bueno, lasai nik ere ez nekien gaur arte, Google etxibatu dit, baina Duka zen izena oso kuriosoa gintzait, ekialde ertainan asko erabiltzen den, nola esatuna, entrante edo mokadutxo egiptoarra omen da, hazi eta fruitu lehorrez osatutako pasta moduko bat, ogi eta olioarekin janoi dena. Ojo! Ojo, hoxe alda zuen izenan jatorria, oain esango, zea zan, txakurran izena. Ez da, bai, badao bat, postre bat, usteet KH idazten bada, K bat jaten baldin badezu hori dala gertatzen dana, hori atatzen dala. Baina Duka berez da, jogako kontzeptu bat, edo budismoko kontzeptu bat, zeinatan zu garapen bat itentzua zenian normalian atzian, zerbait txarragoa edo zerbait sufrimendu bat, ez, iratzen dezu. Ta atzean uzten dezun karga hori, eta eraberian, zuk egin behar izan dezun esfortzu hori, sufrimendu hori guztia alegia hori Duka izango litzateke. Ostras, orduan, nik bilatutena baino askoz mistikoa guatzen. Sakontxeo, komplexu. Gozia aukiko nun igual, eta Googleek ere ja algoritmoakin hoi... Egiptora jutea mokadutxo bat jatea hori ere, bastante mistikoa da, Bueno, estiloa ere beti izaten da, nahiko definitzeko beti da afera zai xamarra, estiloarena, eta ez dakit zuek ekialde ertaineko eragin zuzena jaso duzuen, zuen sorkutzan, bertatik edan ote duzuen, baina, bueno, zuen musika entzuten ari nintzela, elkarrizketa prestatzeko, eta 3 diskoak entzun ditut, eta digarri nahi nintzait, elementu askoren nasketa hori ez, nabari zaizue barrokaren indarra, rockaren oinarri hori, baina oso dantzagarria irutu zait zuen proposamena, ez dakit tekno hitza erabili, zen iragan oso pixutxua duen hitz bada, baina bai, zenbaitetan eraman nau teknoa edo bezala definituko nuken pasarte horietara, ahotsaren presentziari handia iruditu zait, mezu sakonak, letren sakontasun hori, baina era berean instrumentalizazioari edo instrumentalak diren paisai askori ere ematen diozue garrantzia eta minutajea ere esaten zaiona, ez? Espazio hori mantxoago eta garbiagoa iruditu zait batzuetan, bestetan azkarragoa eta estunagoa, baina irutu zait energiaz gainezka dagoen estilo badela. Hor galdetu nahi nizuen, zuek bazenuten taldearen astapenean eta kontatu pixkat astapen hori estilistikoki norabidea ezarria edo naturalki sortu zen zerbait izan da, da garapen bat jasanduen zerbait da. Zein zen abia puntua? Ruben, zugatzea hasieran zein zan asmoa? Bai, a ber, gure lehenengo ideia zan stoner egitea. Ni berez egia zan, ez nekien zer zan, stoner, zer da hori? Osa, egia da, horrela, nahi berez stoner zaitazo gustatzen. Arri ja, olako zerbait, inglesez. Gogorrekin niretzako, baina, bueno, ondo dago ere, logikoki. Eta denborarekin, ez dakigu nola, baina junginan pixka, hori, dana moldeatzen eta iritsi geha honea. Dantza, erritmo desberdinak dazkagu, abesti bakoitzak bere mundua daka, eta hori dantzagarria, baitare ematen diogu pixkat, elektronika pixkat sartzen diogu ere, eta, pixkat denetari dago. Hor zein izaten da? Batez ere azkeneko diskan. Batez ere azkeneko diskan hori nabaritzen da asko. Eklektikoa izaten da, Edo kuskus. Edo kuskus. Hemen
Hemen ez dago gozak serio hartzeko modurik, baina guk minutu batean seriotasun pixka bat eman bar diogu saio honi. Arratsaldeko 5 pasa dira eta gure estudio zentraletarako bidaia egin bar dugu, egunero arratsaldeko 5etan bezala. Hor 5 eta minutu pasatxo ditugun honetan, Egoi Belategi lankideren eskutik azken orduko hori ezagutzeko. Egoi Belategi, arratsaldeon. Mikrofonoa iriki bar dugu, Egoi, bestela ez dizugu entzuten, hortxe plataforman bertan. Arratsaldeon orain bai, ezta? Badakizu adaptatu bitarte, kostako zehala pixkatxo bat. Saiatuko gara bai, serioak izaten 2 minutuz bada ere. Arratsaldeko 5 eta 2 minutu naiz irratiko boletin informatiboa. Honetan, albiste nagusia Katalunian dugu, urriaren 1 urteurnaren bezperan, Generalitatea osatzen duten alderdien arteko arrakala. Berri baten ondorioz, Per Aragones presidentak ezoiko bilera deitu duelako asteazken honetako arratsaldeko 5etan abiatu dori, duela 2 minutu eskas. Bileraren deialdia Junts per Katek Aragonesi konfiantza mozio bat deitzeko eskatu ondoren heldu da, eta esango dugu Kupek ere eskari bera egin diola Kataluniako presidentari. Gainerakoan, EH Bilduk Espainiak Poloniako Krakobirian duen kontsulak Gasteizko parlamentuan agerraldia egitea eskatu du, Pablo Gonzalezen inguruan egiten ari diren kudeaketak lehen eskutik ezagutzeko, eta kasuari buruzko informazio osoa edukitzeko. Berretsi du koalizio independentistak, Pablo Gonzalezen espetxeratzea, prentsa askatasunaren aurkako eraso zuzena dela, eta euskal kazetariaren oinarrizko eskubideen urraketa larria suposatzen duela. Pablo Gonzalezek Polonian preso 7 hilabete bete dituen egun berean, hartu dute Amerika Telebistan Oianago Iriena euskal kazetariaren bikotekidea. Argi eta garbi adierazi du Poloniako agintarien helburua dela ura lehertzea fisikoki zein psikologikoki edozer sina dezan. Fisikoa baino Pabloren osasun mentalak eskatzen du uneotan familiak, pentsa 7 hilabeteetan 2 pertsonen bisita baino ez duela jaso Pablo Gonzalezek, abokatorena eta kontsularena, eta egunean 23 ordu ematen dituela bere ziegan. Fizikoki uste gu ondo dauela. Konsulek ikusi ban pasadan asteko eguenien eta fizikoki ondo topau ban piso asko galdute eta, dino igual, gehiago bezan biko lekela, baina ez dau txarto. Gure arduri da, buruz zelan dauen, animoz, 7 hilabete inoaz berbain bari bakarrik konsulaz, 5 bidar eta gero bertako abogauaz, ondo ezin lehiagon. Eta 23 ordu, egunin 23 ordu zelda barrun, ordu bete bakarrik kanpora urteteko, patizio txiki baten, ondo, seguru ez dauela. Esan bezala, Pablo Gonzalezen familiaren arabera, Polonia agintarien helburua argia da. Asko pentseu gorren ganin, ez dugu ondo ulertzen geupe, baina ustegune da, ez teko frogarik, ondoratu nahi da bela, firma hau deizen, euren nahi da. Arratsaldeko 5 eta 4 minutu ditugula, errepidera begira esango dugu, duela minutu gutxi arte, istripu batek eragindako autopilaketak topa zitezkela, Barakaldon, Kantabriako noranzkoan A8 errepidean, horiek duela 2 minutu amaitutzat jo dituela trafiko zuzendaritzak eta gutxituz, istripua amaitutzat eman du eta autopilaketak gutxituz doazela puntu horretan adierazi du trafiko zuzendaritzak, gogoraraziko dugu A8 errepidea Barakaldon, Kantabriako noranzkoan. Hauxe dena momentuz, bigarren kafearekin uzen zaituztegu, informazio gehiago arratsaldeko 6 aurrera, informazioaren ariaren 3. edizioan. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi lankideari, eta esan da bezala, gatoz zure laborategira bueltan, ari ginen hemen duka taldekoekin gustora, eta jarraituko dugu. Inigo mentxe jarraituko dugu taldea pixkate ezagutzeko asmo xumearekin. Galdetu nahi nizuen, deigarria intzaineri, igual gauzak gehiagik egiten zaizkit deigarriak batzutan, baina dukazue Power Trio edo 3 de formatua. Gaur egun ez nuke esango guztiz ez ohikoa denik, baina ohikoa ere ez da, ez? Eta neri behintzat nabarmena egin zait, eta zuen iraganeko argazki begira,
Irutzen zait, ala izan dela hasieratik eta gaur egun arte. Hor badago azalpen mistikorik edo ez dakazue beste laugarren taldekide bat aguantatzeko pazientziarik, edo bada musikalki hau edo beste egiteko... Edo laugarren taldekideak ez ditu beraiek aguantatzen hori ere gerta daiteke. Ba, enuen hori esan nahi, Inigo. Majo, arpegiak, ateta. Arpegia bai. Ez, mira, asuntoa nahi beti... Bori, ez, rockabilian, bueno, nahi jason gitarran ezkuntza batikan pixka rockabili rollo hori eta beti asko gustu izan zait, eta nahiko rollo zuzena gustatzen zait, ez? Ta orduan, bueno, taldea pentsatzen hasi nintzanean, netzako hiru pertsonakin aski izango zen. Gaina ez hasieran pixkat stoner edo zurra gogorrekin, bueno, ez hiru beti asko zuzenago izaten da. Eta denbo aurrea jundan einen ere, uste ruen, eta biok eta ebarekin ere hitz egiten duguna, bueno, zuek zeaten bezala ez, askotan esatea hiru dala talderik onena. Azken finean ez dizulako delegatzeko aukerarik ematen. Osea, denek arraunin behar due, danek egin behar dugu sare sozialak, abestina painoak, eta orduan da modu bat ere, baita ere, bueno, musikari bezala autoexigentzi bat, ez? Utsunek betein behar dituzu. Normalen bi gitarrakin, ez? Bat dedikatzen da gauza artitea, bestea, eta irukin igual, bueno, espazio goioak azu, baina lan gehiago ere, ez? Eta, bueno, hoi ere ideatzea ere divertigarria izan da. Nei adioz eman ditori, amplikin gehiago jostatzeko, edo, bueno, buruai emateko, ona, ezakit. Gero baitaren ikusteet, gero geratzeko garaian, ensaiatzeko eta hori erreixagoa da. Bai, praktikoagoa. Bakoitzak bere bizitza daka, lana, ez dakize, eta, bueno, hiru errestasun gehiago maten. Bai, praktikotasunaren aldeko autu bat ere badala. Jo, haze garbiketa inbardeun gure proiektutan. Esango nuke. Lista pasata dana. Elektrotxaranga sakabo. Gatu da. Nik gaur ensaioa daukate, saioa bukatu bezain pronto, eta batek idatzi da, izue, bostetako libratuko nahi, ja, baino ni ez. Seiak arte hemen bigarren kafean, eta, bueno, hori da, musikaren errealitatea, ensaio lokali buruzko kontuak asko ere aipagen itzake, baina, lehenengo kantua entzun nahi dugu, gaur estrenatuko dugu, denboraldiko elkarrizketa akustikoen tarte hau, beraz, zoazte instrumentuetara bidean eta lehen kantu hori eskatuko dizuegu dagoeneko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, lehenengo talde aurkeztu behar dizuegu, Duka, nahi duzuenean.
da konpondu zilatari. Nor da gozo, nor da adin, ibaian bera, beste gerontalari. Ihua! Ba, energiaz gainezka abiatu du lehenengo saio hau, eta lehenengo kantu hau, baina segituan gure entrevista egunean izango ditugu berriro Gartxot Dukatarrak, eta eurekin jarraituko dugu, hainbat kontu aztertzeko, utzi trasteak hor nonbait, eta badatuz berriz ere gure gana, baina Gartxot, uste dut hau izan dela orain arte bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, bai, puntxi gehien izan duen zuzenekoa, hori horrela da. Bai, askotan ere zaila izaten da, ez? Estenatoki gaineko, ez dakit, dezibelio maila edo elektrizitate maila horri akustikotasun pixka bat ematea edo eranztea, baina, bueno, bi bazuek, zuen musikaren lagin txiki hori... With the power, hemen. With the power, etortzeatik. Gero nola esaten da bizilagunari, irratxa joa bukatzen duguna. Bizilagunak etxeako modukoa dira. Zago arazorik. Pozik daude. Etxeako modukoak eta etxeko modukoak. Hoxe, hau pazuek, hau paduka. Jarraitu ingo deu, badazkatelako hemen galdera batzuk, eta pixka zuen ibilbideari buruz galdetu nahi nizuen, hain oikoak ez diran galderetan erori gabe. Baina, bueno, lehen diskoa 2017an izan da, zuen ibilbidea hor hasi zen, bere garaian hirukote moduan, aurreko taldetatik ezagutzen zineten, hau da, nola lehen hasi hori zein izan zen? Bueno, Ruben, zuta biok ezautzega, nik 14 urten ezkan edikan parrandatik, hola? Bai.
Bai, totalmente. Hortikan, eta beti, ez, elkarrekin jonaia, bueno, ez zan tarteikan sortzen azkenian, eta, ez? Eta, bueno, buelta azkenian, bueno, kanpotikan ibili nintzen, urte batzuk, eta, bueno, Italin neonian ikusten un jendia kalian jotzen, de pena, kantatzen, eta nizan, ostia, ez daka elotxiko egiteko. Zesan, ostia, ni hoi bezain beste egiteko kapaza ba naiz. Ba nire bai hasiko naiz, eta ze, montre, nera bestik ditut. Baina hola, eta, bueno, gero kanpoan egon da, eta besti batzukin bueltau, eta, bueno, horri bizitzen man nahiean, ez? Denbora asko kanpoan talde bat euki gabe, eta hori. Eta orduan hasieratik egia esan, 3 izan ginen. Magi ere izan zen lehenengo bajista, hemen biziala hoin, eta ezagutu, eta 2 asteta, itzuli eta 2 asteta ja talde egin da zeon, eta grabatu behartzala, bakizu, funtzionatzeko, eta venga. Bai. Jo, Italian behiratzen hasi beharko, hola motivazio beharrian gaudenean. Hoi ekite maue guke bai. Guke bai. Totalmente. Gaza esan, baizut, bizitzalakoa da. Bai. Denoki, musika bertan ere, denoki egin dugu zerbait, horrek itxe bali monike bai. Horrengo gunean musika den da jonda, harmonika bat, edo mandolina bat, edo tola jutea instrumentoak akumulatzen. Wonderwall jotzeko, Nik galdetu nahi nizuen, hola oso mistiko ere ez dut jarri nahi, baino jakineko nuke interesatzen zait nola txertatzen dezuen zuen bizitzan, ez? Ez denbora bakarrik baizik eta mentalki, beti esaten da musika, gure bizitza, ez dakiz zer, baino benetan taldeak pastelaren ze zati hartzen duen, ez? Onerako eta txarrerako, zen denok dakigu bat, talde bat funtzionatu arazteko, lokala, ensaio lokala, hemen estena bat daukagu ere, ez dakite hizkuntzak eraman zaitzakeara edo ona edo ukatu diezazuke ate bat edo beste, diskoak atera bar dira, dirua, merchandising-a, kontzertuak, festivalak, sala txikiak, hor badago mundu handi bat eta jakin nahiko nuke, pixkat nola txertatzen dezuen hori guzti hau da, galdera ditzake, ze garrantzi edo ze posizio dauka musikak eta kasuntan duka taldeak zuen bizitzan? Bueno, nik uste dut, niretzako musika da eskape bat bezala esango balitzen zara, terapia, niretzako bateria jotzea, ikasten dut ere, eta bueno, oso ondo tortzen zait. Baina gero nik uste dut taldearen aldetik, gauza gure ikuspuntua edo nola ikusten dugun taldea asko aldatu da denboraren enean. Adibidez hasieran pentsatzen genuen, ez dakit nola esplikatu, baina orain ez dakagu hainbeste oso importanta da guretzat, baina ez dakagu... Ez dugu horren beste amesten igual, edo... Hoi da. Oso pragmatikoak... Bai, gaztetan igual, oikoagoa izaten dalako, ez dakit nola ditu, baina sasi ambizio, askotan toksikoa ere bai, gehienetan dauzkagun input guzti hoiekin alderatzeko nahia edo izaten dalako, normalean gaztetan badago naifetasun bat, ez? Ez dakagu berez pretensiorik, bai, gu nahi duguna da jotzea, alden leku guztietan, aldegun leku guztietan, eta gero izan dadila izan behartuna. Eta ondo egitea batez ere, eta guretzako da importante, baina, bueno, bihurtu da, importante, baina gatu da igual ez zain, ez dakit nola esplikatu. Nik uste lehen burua uste gehiago ematen zizkigula, eta gehiago raiatzen ginala uste raiatu dalako hitza, horrekin, baino, hoen esateu bira, gauzak ateatzen nahi dira, aurrea dijo zela. Ez dala ateatzen, era berean, bizitza ez da hiperjustua, orduan, netzako adibidez, bada, nire sorkuntza guzti hemen bideratzen dut. Orduan, nola esataren nire bizitza kreatiboaren parte handi bada. Eta, azken finean ere, denbora librearen zati gehiena ontara dedikatzen dut, izan, konservatorioan ikasteko hobetu naia, nik ere esan nukera, daukagula asko hobetu naia denbora. Hori beti. Hori aipatu nahi nizuene bai, barkatu Aimar, baina diskoetan ere nabari dalako, ez, lehen diskotik honea, talde guztiek eukitzen duten sonikoki azkunde organiko hori ere izaten da, lehengo diskoa, kistona, eta ondo, esan nahi dute, denok jasan izan degula ere, zuk esan dezun bezala, gauzak ikasi egiten dira, instrumentoa jotzen, ez dakit, hau leheno gaizki okerrago egiten nuena fintzen, eta hori ere,
organikoa izaten da, ez diskotik diskora, sonikoki, bai abestien, ez dakit, struktura eta gauza guztiek azkunde organikoa. Ez hori bakarrik, zuk esatezuna azkunde organikoa, eta gero ere hobekuntza, ez? Zuk ere listoia igotzen zuaz, autoexigentzia igotzen zuaz, eta lehen ona zana, oain egun txarra da, eta ez diozu zure igual buruari onartzen, eta ez du, hombre. Ikasten da, konposatzen ere ikasi iten da, orduanez beteago ikasketa bat. Eta, bueno, baita ere, grabatzeko momentun ere, lehenengo biak, lehen esaten, bueno, diskoa da, oain igual ikusten zut ez, hombre, igual gehiago da maketa bat. Da on, zehonakin grabatuen ulako. Baina hori iruditze zaitela ez, hasiera bat entzala, venga, tope. Osea, sortu eta aurrera. Bigarren kafearen hizkuntza propioan, badago kontzeptu berri bat, eta Goiuri eta biok elkar begiratzen ere ginen, SHO deituko diogu. Bai. Sonikoki azkunde organikoa. Asko gustatu zaigu. Nik asmatu aldet. Bai. Ostro, dirua baliola Mateo, hori gaurre nola izatea. Ez dizu inor patuko. Ez, baina, osea, nola itea, asmatzen zunean, patentatu. SHO, edozein taldek bere evoluzioan bizi duen sonikoki azkunde organikoa. Aizue, denbora ere, bueno, hortxe nahi, estezpixka sortzen ari zait, badazkagu bi kantu jotzeko, badazkagu gauz asko kontatzeko, orduan aukera egin behar dugu. Edo entrevista honekin tartegatzen joan gora kantuak, kantu bat kanputziko dugu eta entrevistarekin denbora gehi igaroko dugu, nola ikusten duzu ez? Hemen asko dago kontatzeko eta minutuak beti bezala garesti. Guonea jotze etorria, ez? Hoi bai. Aizue, bagarbi geratu zaigu. Orain di denbora badaukagu, altza gauzetarako, baina bigarren kantu askatuko dizuegu, ala gero erraxago ebiliko gareta. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, duka taldea dugu eta bigarren kantua eskaintzeko prest, beraz, zuek nahi duzuenean, kuadrilla. Arras dezaken izan da mila entredo bilatu nuen Bizimozak aztopatu nintzen eta ez nuen ezagutu egitako planak zuzentzat ziren erabakiak oroitzen ez dituta emilera mundu aurrean jende artean bakartasuna sentitzeko eguna gaurko zabetxetan galdu nahi dut. Ez daude bakarrik, egia sentitzen dut, urrunetik minari lengua egin barrenan zapaldu.
Iepa hortxe bigarren kantua, eta berriz ere energia guztiarekin orain bai entrevistaren tarte ontara itzuliko gara, eta goiurik sarraskiari helduko dio, Gartxotek azken galdera pare egingo dut, azken kantu hori ere entzungo dugu Dukatarrak agurtu aurretik, baina datozela gurera, azken txamponi heldu aurretik, eta Gartxot, akustikora egokitu honetan, hirukote formatuan bizitze honetan, gauz asko gertatzen ari ziren, pedalak, bokoderrak, esan du lehen hori, amplifikadorari, xaltxa pixka eta atera ampliari pedalei, eta ateratzen diete, xaltxa guzti hori, baita gure, bigarren kaferako formatu honetan ere agertzen dira hor, tresneriaren xarma guzti horiek. Bai, argi geratu da, Andoainen akustiko zea kontzeptua ez dutela errespetatzen. Baina gustatzen zaizkigu hola ere, gauza, kanaia eta... Erabat. Bueno, goiuri, sarraskiari heldu beharko duzu, baina hortarako aurtengo lehenengo sarraskiaren kareta hoentzun marko dugu. Sarraskia. Bueno, tarte honetan letrak aztertzen ditugu, eta letren buruzko galderak egiten ditugu, edo, letrak azaltzeko eskatzen dugu, eta esaldi batekin hasiko naiz. Emaidazu amets bat nola hiltzen den ikusteko, emaidazu errealitatea. Zer nahiago duzu, ametsetan bizi edo errealitatea? Errealitatea. Dudari gabe. Gauza karbi hemen, oso ondo, eta ados daude, eta ze praktikoa ere bai. Bai. Beste bat, denak itoko garen arren gurpila hau ez da gelditzen, esaten dezu ezaina bestian, eta gero itxaron gabea bestian, gure nahia ez da hilko, makina ez da geldituko. Kontzeptua pixkat, errepikatu egiten da, ez dakit bi abestien mezua desberdina dan, edo mezu bera helarazi nahi zenuten. Batian, gure nahia ez da hilko, bai dagoela egunerokotasun bat eta ilusio bat, ez? Baina denak itxoko garen arren gurpila ez da gelditzen, esaldia jarraitzen du, Stalinen esaldi batekin, historia motorra da eta odolez elikatzen da. Bai, batzutan da hor harimak segitzen du tope, gogo zaude, baina beste batzutan ikusi behar da ez egunerokotasuna nahiko brutala izan daitekela, ez? Hori, azpian harrapatzen zaitula. Eta gero, besti horrekin, nahiko beste alderdi kontrajarrian edo, gure tenpluetan bakea sinatu da. Nahiko mezu positiboa da, konparatuz gero, aipatzen genuenarekin, ez? Makina ez dela gelditzen. Bai, abesti hori intimoagoa bezala, ez? Estribi hori goxotasun batean, igual, goxotasun hori ebokatu nahian, eta benetan bikote intimotasun batean oinarritzen da. Beraz, bai, karo, daukagu ez, azpian harrapatzen gaitun gurpila, baina era berean daukagu norbera salbatzen duen intimotasun goxo hori, ez? Zer izango litzateke bizitze gabe. Perfecto. Sarraskia gaindituta. Nota honakin gainera. Urteko lehena, baina beti gainditzen dute goiuri, azkenean biguindu egin zara, eta beti harrapatzen zaituzte horren bait. Baina ez dute zertan jakin behar. Nik hemendik aurrera esan... Hori da ez... Bilatu ditu, nabarito hor txak jundala... Bai, gauzak ondo aztertuta zuden. Gartxot, bota azkena eta hirugarren kantu eskatu. Denboraz guztu xamar gabiltza eta lehen gonbidatu hauek azken abestia jo aurretik, azken galderatxo bat, nik galdetu nahi nizuen leheno nahi gabe kontzeptu bat asmatu dut, xo, sonikoki azkunde organikoa, hemen apuntatu dut, ez azteko. Galdetu nahi nizuen pixkat, orain jau bai pentsatuetela, zein izango da hemendik aurrera taldeak eukiko duen edo nola proiektatzen dezuezuek taldearen azkunde organikori, hau da, izango zana, H erdian duena. Bromak aparte, galdetu nahi nizuen nora zoazte, nora doa duka zein da urrengo pausua, kontzertu ez gozatzeaz gain. Oain bertan egiten egean agatik eta bilatzen egean azkeneko abestia ja, laugarrena bidian daulako nola ez. Nik esan nukala pixka tindi tekno hori, dantzagarritasuna, arpegio gehiago, baina dantzagarritasun hori, melodikotasun hori pixka gehiago esplotatu naia, azken finen hori bilatzen degulako, igual rockaren frontaltasun hori hautsi, ia betikoa da, eta ez pixka dantzagarritasun eruntz, oain igual entzuten dian, reberoie, kekoak, bai, melodia pixkat esplotatzea, holako, dantzagarritasunean egea, txasto nahi asko eman, eta holakoa. Bueno, biba, zuek duka eskerrik asko natortzeko gonbita onartzeatik. Azken kantua entzungo dugu, jarraitu zazue egurrean,
Gora duka, gora xo, gora andoain eta gora entzuleak. Zuena da holtza, aseke nahi dezuenen. Eskerrik asko. Esker zuei. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan azken kantua duka taldearen eskutik, aurrera. Egunero hasten da, gezur politen ez jota. Noiz aldatuko iritziak, noiz izango perfektoa. Ez dago lamirik, ipuinak amaitu dira. Denbora ez da existitzen, baina gorputza hau pixkatzen doa. Denak itxozko garen arren, durbila huezagen zen. Historia motorra da, gaudolez erik jartzen da. Desnormalizatuko den beldura, korkorrotatuko dugu reina. Maskara da behar dua hau, garezko doitzen ari gara. Ezin du zaiteko, ezin du zaiteko, ezin du zaiteko, ezin du zaiteko. Eskerrik asko.
Puf, eta energia guztia eta gero aurrera egin behar dugu. Normalean, saio honetan gauzak ez dira hain arraroak izaten, bigarren kafean orden puntu bat ere badaukagu tarteka. Baina gaur, edukiak horrela kuadratu nahi genituelako, elkarrezketa akustiko horrelatu dugu, urrengo entrevistari ere lekua egiteko, eta horrexegatik gaur musikariak uste baino lehenago topatu ditugu hemen, zoazte jasotzen gauzak lasai, saiatu zarat askoz egiten lagunak, baina ez kezkatu, ze horrelakoa da bigarren kafea, aurrera egin behar dugu, eta, musika ere izango da, urrengo gaiaren izpide izango dugun ardatzetako bat, behintzat, baina askoz gauza gehiago ere jorratu behar ditugu gurekin. Keep calm and bigarren kafea. Pelikulak ikusten pasa genuen aurreko astea, Donostiako zinemaldian. Orain, Tolosara itzulita, errealitatera bueltatzen saiatuko gara, ikusi eta ikasitakoa ahaztu gabe. Baina filme bat aipatu nahi genuen gaur. Epaimai ofizialak Genki Kawamura zinemagileari eman zion zuzendari onenaren ziarrezko maskorra, Hiaka A Hundred Flowers filmarengatik. Beti zuk zaindu nauzu baina orain ninabil zure zaintza. Protagonistak Yuriko eta Izumi dira, amasemeak. Yurikori dementzia diagnostikatu diote, eta beraz adimena bizkor ari zaio utxaltzen. Yuriko kordea nahiago luke oroitzapen batzuk ez izatea. Memoriaren eta Alzheimerraren kontakizun ederra egin du Kawamurak, bere amonaren bizipenetan oinarrituta. Horixe izan da, dementzia bizitzeko zuzendariak erabili duen baliabidea, baina modu asko daude. Dementzia bizitzen proiektuari buruzko hitzaldi eskainiko du gaur arratsaldean Buru Bihotzezek, Alzheimerrak jotako senitartekoen elkarteak. Igone Etxeberria, psikologiako doktorea, eta Asier Arrizabalaga, fisioterapeuta izango dira hizlariak. Eta mai ingurua izango da ondoren, Amaia Karrerak dinamizatuta, familia kaltetu eta proiektuko bolondresekin. Auskalo zenbat urterekin. Badakigu laizter hasiko dela hitzaldia, baina minututxo batzuk lapurtu nahi genizken eta gurera gonbidatu ditugu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz. Gu ondo, hementxe Heromenaren erdian eta zuek ere badakigu batetik bestera, beraz eskertzen dizuegu gaurko hitzaldiaren horretik guretzat hartutako tartetxo hau. Bueno, dementzia bizitzen proiektua aipatu dugu, horren inguruan ariko zarete laister, baina guk ere nahi genuke ezagutu, ez? Zertan datzan, zertan ibili zareten lanean, eta uste dut lan horrek erakutsitakotik gaur ere ariko zaretela solasaldi edo hitzaldi horretan, ez da? Igone? Bai, hala da. Bueno, dementzia bizitzen proiektua oindala urte batzuk sortu zen, egia da, pandemia garaia baino pixka lentxio, eta hor erdi-erdin harrapatu zigun, baina funtsean da dementzia harina duten pertsonei zuzendutako interbentzio programa bada, eta oinarritzen da pertsonan oinarritutako enfokea daukana. Eskuartze horretan, pertsona horiek astean 3 ekintza desberdinak egiten dituzte. Alde batetik, estimulazio kognitiboa lantzen dute, gogoratzen deitzen diogun zati hortan, bestalde batetikan mugitzen deitzen diogunan aktibidade fisikoa egiten dute, eta gero 3. egunean sentitzen edo zentzumena estimulatzeko ekintza desberdinak egiten dituzte. Eta hori egiten dugu hemen Tolosan, eta berez etxeetan bizi diren pertsonekin. Hor badago, parte hartzen dutenen artean, alako esku hartze bat, poliki-poliki joaten zarete osatzen, euren ibilbide, duen esperientzia vitalentan oinarritutako, alako lan bat, alako, ebaluazio guzti bat, eta horren inguruko hausnarketa bat, eta horrek gero ematen dizkizue hasiera aukerak, bestelako lanketetan bildutako informazio horrekin guztiarekin,
oso lan pertsonala egiteko, eta hori da akaso proiektu honen egitasmonen ezaugarri nagusietako bat, ez? Lana oso norberaren neurrira egiten zoaztela, biltzen duzuen informazio eta euren ibilbide guzti horietan oinarrituta, ez? Bai, hori da, dementzia bizitzen proiektuaren ezaugarri nagusia da pixkat bizi historian hartzen dugun informazioarekin hasieran egiten dugu ebaluaketa bat, neuropsikologak egiten du bizi historia bat, eta gero egiten dugu ere bai ebaluazio kognitibo bat eta ebaluazio fisiko bat, baina bizi historia hortan biltzen dugun informazio guzti horrek gero balioko digu saio guztietan, taldean egiten da, baina pertsona bakoitzari ingo diogu pixkat adaptazio bat, sesioaren balio berezi bat emateko, ezta? Eta horrek ematen dio balore bat esku hartze honi, eta garrantzitsuena da informazio guzti hori talde bat daukagu, profesional talde bat daukagu saio horiek koordinatzen dituztenak, eta orduan informazio guzti hori taldeari pasatzen zaio, jakiteko, eta gero ere bai beste ezaugarri nagusi bada voluntarioekin lan egiten dugu, ezta? Eta orduan voluntarioek ere badukate informazio hori, eta horrela saioan voluntario eta eskuartzean partatzen duten pertsonen arteko interakzio ere bai asko lantzen da, ezta? Harreman intergenerazionalak sortzen dira, jente ezberdinek hartzen dute bertan parte igone, baina esan daiteke beste ezaugarritako bat ere badela, oso proiektu komunitarioa dela, aipatu da Xerrek, voluntarioen parte hartze hori, jende askoren parte hartzea, familiaren implikazioa, azkenean lortzen duzu alako komunitate oso bat, eta horrek ere ematen du indarrasko proiektuari, ez? Bai, hori nabarmentzekoa da. Helburu nagusietako bada, hemen Tolosaldean behintzat, dementziaren inguruko sensibilizazio bat sortzea, eta dementzia ere bisibilizatzea. Hori, kanal desberdinen bitartez lortzen dugu, hau da bat, ez da, azkenean jakitera ematea nolabait ze gauzak iten nahi gehan, eta beste alde batetik, komunitate horren implikazioa. Alde batetik, voluntario horiek parte hartzen dutelako gure saioetan, hain zuzen ere, egiten duguna oso pertsonalizatua dalako, eta azkenean horrek arreta asko behar izaten du pertsona desberdinen partetik, ez da. Eta gero programaren barruan ere familiari formakuntza ematen zaio, eta gero jarraipena egiten diogu programak irauten duen bitartian. Aipatu dut nik lehen ardatzen artean ere bazegoela musikaren presentzia, ze jakin badakit lan egiten duzuela bai animalien bidezko terapiarekin, musika bidezko terapiarekin, sukaldaritzaren bitartez, estimulo asko lortzen dituzue bizi berritzea edo xaxatzea, eta araberean horre badago, ez, bizitza esperientzia horren jakituria horrek ematen dizuen lan egiteko beste erraminta bat, ez Asier? Bai, terapia farmakologikoa deitzen dien artean, evidentzia pixkat esaten du, animalekin egiten dien terapiak eta musikoterapia dira bi terapia evidentzia asko daukatenak. Eta hori kontuten hartu genuen, aukeratzeko garaian ze aktibitatea sartu behar genituen sentitzen dimentsio honetan, ezta? Eta gero, sukaldaritzaren hori pentsatu genuen, hori bakoitzaren bizi historiarekin beti erlazio handia duen zerbait dela, ezta? Elikadurak eta orduan erabaki genuen 3 saio horiek erabiltzea pixkat dimentsio hori jorratzeko. Aipatu dugu lan hori dagoneko egiten aritu zaretela, 3. olatu bat ere badatorrela, eta batez ere aipatzen ari garen dementzia bizitzen proiektu honek hartzen dituela igone zuen eskutan edo dementzia arina duten pertsonak, alegia. Badago horrez, espazio bat non hemen lan egin daitekeen, eta pentsatzen dut hori ere neurtu, familiari azaldu, ze puntutarainoko dementziekin proiektua eraman daiteken aurrera, egongo dira beste batzuk, eta noski beste dementzia maila batzuntzakoak, baina kasu honetan, eta gaur aurkeztuko duzuen, edo gaur emango duzuen hitzaldi horretan, hontaz ari gara dementzia arina duten, eta zer da dementzia arina? Non koka dezakegu? Bai, dementzia arina deitzen diogu, dementzia mota desberdinak egon daitezke, baina batez ere, pertsona, normalean nagusiak izaten dira, nagusi horri nabaitzen zaio, funtzio kognitiboetan, badagola hor narriadura bat, eta honek ze esan nahi du, askotan memoria aipatzen da, baina ez da memoria faioa bakarri ditula, giltzak ez dakit lan utzi ditu, edo oraintxe bertan kontatu digu gauza bat, eta handik pixka batea berdina kontatzen digu, edo horrelako gauzak baizik eta baita ere adibidez, funtzio exekutiboak deitzen ditugunak, hau da, igual sukaldatzen hasten da errezeta bat, aspaldi egin ez duna, eta ez da
gai planifikazio bat emateko eta ekintzak bata bestearen atzetik automatikoki egiteko, ez? Edo arreta falta, adibidez hori ere izan daiteke. Esan nahi dut, narriadura kognitibo honek azken finean, dementzia arinean, badauka ondorio bat eguneroko ekintzetan. Hau da, pertsona horrek ez du funtzionatzen beti bezala eta hor sortzen da nolabait familiarengan alarma eta askotan pertsona bera ere konturatzen da. Baina beste arlo askotan autonomoa da. Hau da, kaleatea daiteke bakarrik, garbiketa egiteko moldatzen da, oraindik gidatu ezakete, bakarrik bizi aldira, baina hasten dira ia pixka bat, egunerokotasun hortan, disfuntzionalak izaten. Aipatu dugu, edo buruan daukago guk behintzat, badagoela hemen ez, estimulazio kognitibotik egiten duzuen lana, eta gero, estimulazio fisikotik edo gorputzaren lanketatik, hasier, zen horreite pentsa lezake, dementzia arinaz ari gara, dementzia duten pertsonaz ari gara, eta hor guztia psikologikoa dela, baina gorputzean ere mugikortasunean, euren alduntze gaitasun horietan ere badu eragina, eta hor egiten duzuelan, zure kasuan zu fisioterapeuta izan da, Igone psikologoa, bigarren atal hau, ez, mugitzen deritzen honek hartzen duzugan edo hartzen duzuzuk arengan ardura gehiago, ez? Bai, ikusi da deterioro kognitiboa aurrera juten den heinean, arlo fisikoan ere eraginak egon daitezkela. Eta orduan ja ikerkuntza asko daude esaten dutenak, zenbat eta deterioro kognitibo handiago daukan, adibidez arrisku gehiago egongo dela erorketak edukitzeko. Eta deterioro kognitiboa edo dementzia fase hasieran dauden pertsonak, adina berdina duten beste pertsona batzuekin konparatuta, 3 aldiz arrisku gehiago daukate erortzeko adibidez. Orduan, egin deguna da eskuartzean, saiatu gara eskuartze fisiko bat sartzen nun egiten dugun lan fisikoa da pixka tarea duala deitzen dena. Hau da, 2 tarea egiten ditugu batean. Tarea fisikoa, tarea kognitibo batekin gehituta. Eta horrek egiten duna da, bi ezaugarri horiek batean lan egiten dutenean, arlo fisikoari plus bat ematen dio, eta alderantziz. Ez da, arlo kognitibo eta fisikoa ezin dira batean separatuta lan egin, ez da? Orduan, nik uste hortikan ere bide berri bat ari gara lantzen. Igone, lehenago ere bigarren kafean aritu gara, buru bihotzez elkartearekin elkarlanean eta euren proiektuen berri ematen, oso interesgarri egin zitzaigun, aipatu zigutenean, hitzaldi honen inguruan bioko egongo zinatela, eta horrexegatik gaur gurean egote hau. Tolosaldean kokatzen da buru bihotzez, indarra hondiko elkartea da, gero eta jende gehiago biltzen ari dena, eta horrek gizabanakoekin du lotura, badago jende bat motorra handia suposatzen duena proiektu honetan, baina orduan ere galdetu genien, eta ez dakit hor aldaketarik izan den, Euskal Herria osoan entzuten da bigarren kafea, eta egongo dira, beste hainbat tokietan pentsatzen, elkarte honek, elkarte honen beharra ere, badago hemen, edo beste, edo zintxokotan, ez? Badaukazue beste elkartean berri, badago hau saretzeko joerarik, badakizue beste tokietan ere igual aritu zareten horrelako gozak egiten. Badago Euskal Herri mailan hain instituzionala ez den, baina hain beharrezkoa den horrelako elkarten presentzia? Bueno, elkarteak badaude Euskadi mailan, Alzheimer dun gaixoen sainitartekoen elkarte desberdinak daude, eta hor sare modura ez, baina bakoitzak antolatzen ditula ekintza desberdinak, ez? Eta, horien artean egon daitezke estimulazio tailerrak edo memoria tailerrak deitzen zaienak, baina, ez da olako programa oso bat. Orduan, komentatzen zenuna ez litzake gure urrengo ametsa, ez da? Urrengo ametsa izan zen, hemen Tolosaldean implementatzea programa hau, eta urrengo ametsa litzateke, behintzat, Gipuzkoa mailan posible baldin bada, beste herrialde batetara ere edatzea. Hortxe botako dugu, amutxoa, sor daitezen, sare horiek, entzuten ari direnen artean ere, erresa da, buru bihotzez elkartearekin harremanetan jartzea, eta, Asier eta Igone gaur gure gonbidatuak, baina esan da bezala, proiektu asko daude, proiektu honek benetan oso proiektu garrantzitsua dela iruditu zitzaigun, dementzia bizitzen. Gaur hitzaldia segituan izango duzu, beraz segituan agurtuko zaituztegu, baina Asier azken galdera, hirugarren saio hori badator, hirugarren fase hori lehenera aipatu du zer den dementzia arina, baina nola konektatu honekin, nola entzulen artean baldin badago norbait pentsatuz, nik baduzen itarteko bat dementziarina pairatzen ari dena, nola identifikatu hori, nola jarri zuekin harremanetan, zein litzateke bidea hirugarren fase horrekin bat egiteko?
Birea izango litzake buru bihotzeko elkartearekin zuzenen jartzea. Bueno, guk deterioro kognitibo duten pertsona jakiteko zeintzu diren daukago kolaborazio bat bai Tolosaldeko osiarekin, osakidetzarekin, eta horko neurologa asko lan egiten ari da gurekin, eskuartzaren berri dauka eta ordun beak diagnostiko berri bat egiten duenean, familiari horri buruz informazioa ematen dio. Eta beraien nahi badute informazio gehiago, baina buru bihotzezekin jartzen dira kontaktuan, eta buru bihotzezek pasatzen digu guri informazioa guk ja beraiekin jartzeko harremanetan eta ikusteko beraiek dauden momentuan ezaugarri egokia dituzte esku hartzen sartzeko, ezta? Aizue, argi geratu zaigu, esan da bezala ezin minutu gehiago zuei lapurtu, martxe egin behar duzuelako, Igone Asier. Mila esker, zorionak benetan horrelako proiektu bat aurrera ateralizateagatik, horrelako proiektu bat egonkortasuna emateagatik, eta esaten genuena entzulen artean norbaiteke harremanetan jarri nahi badu, uste dute saretzeko moduko eta beste lurralde batzuetara eramateko moduko egitasmoa ere badela, eta gustora egingo dutela bereiek. Biei, mila esker, eta, hitzaldia gozatu eta jendeak ere goza dezala eta batez ere izan deia interesgarria eta, azkenean eman dizazkiola aukera berriak olako beharrak dituen jendeari. Eskerrik asko zuei, tarte honetan egoteko aukera emateagatik, laizter arte. Izango gara harremanetan, zaindu. Ondo izan. Sei minutu arratsaldeko 6etarako azken txampan bigarren kafean, Dukatarrak hor dauzkagu begira, zen martxa, bagoaz eta kaso tragoa hartzeko denbora izango dugu lasai. Zure izena, gurea zen hondartzortan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. If you feel me, help me sing it out. Zuke gartxotetzen orain arte ezagutzen Beyoncé euskaldun ez da? Ezan naiz ni. Ui! Gauda esango izut. Entzule, ni banoa eta gartxoz eta goiurin artean konpon dezatela hau. Ze... Ufa! Lasai, niretzat Beyoncé bat baino gehiago bizitzen uki dezaket, ez aiteztek ezkatu. Ez. Zu bakarri zara Beyoncé. Ni naiz. Ni izan naiteke goiu nahi bat zu A bersioa eta ni Beyoncé o ez dakit olako zerbait. Itzengo dugu. Vale, zu goiuri A bersioa bat da zu Beyoncé, ni naiz Beyoncé. Wow! Horrelaxe agurtuko dugu gaurko saioa, umore honez, eta harrika da pixkatekin, gauza diren bezala. Ze guztiz, hola, normalak izatere, te gustatzen. Goiuri, ze poxek, bihar arte? Un best friend. Gartxotun zain, datorren aster arte? Urrengo aster arte. Nora, ni jamuiko agende honekin. Bihar arratsaleko 4:05 minututan, zuekin hemen bigarren kafean naiz irratian eta lasai jamuiko ez da dira gurekin izan, horretarako beharrik ere. Ez daukago plazer bat izan da, bihar arte arratsaleko 6etan oraintxe, Ariako lankiden eskutik informazioa berriz ere naiz irratian. Your clothes and you need to front like you're still with me. All your homies know, even your very best friend tried to warn me on the low. Took me some time, but now I am strong because I realize I got myself and that's all I got in the end. That's
what I found out. And it ain't no need to cry. I took a vow that from now on I'm gonna be my own best friend. I breathe myself and I know that I will never disappoint myself. 1,000 times. All the ladies, if you feel me, help me sing it out. I'm spend with you. Yeah, you hurt me, but I learned a lot along the way. After all the rain, you see the sun come out again. Hey, I know that I will never disappoint myself. I've cried. All the ladies, if you feel me, help me sing it out. You hurt me, but I learned a lot along the way. After all the rain, you see the sun come out again. I breathe myself and I can't regret dancing with you. After all the rain, you see the sun come out again. I know that I will never disappoint myself. If you cried 1,000 times, ladies, you will survive. Yeah, you hurt me, but I learned a lot along the way. I can see the sunshine, I can be myself at night. Keep calm and bigarren kafea.